Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia. Etxetan herrietan izan denen hausia, guztiok zure baitan dezagun pozizia. Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. hauna zuekin, Eta zure espirituarekin. San Polikarpo gotzaina eta martiriaren memoria egiten dugu gaur. San Polikarpo Esmirnako gotzai izan zen eta apostoluen distipulua. Eta martirizatua izan zen 155. urtean. Zenideok, Eukaristia ospatu aurretik apaltasunez jangoikoari barkamena eskatuko diogu, pekatari garela aitortuz eta bere errukia eskatzen dugu. Jesus jauna, gu kondenatzera ez baizik salbatzera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bihotz berritzen den bekatari bakar batengatik, zeruan posa handia izango dela esan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, asko maite izan duenari, asko barkatzen diozuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Diren guztien jainkoa, zeure martirien zailean esarri zenuen Polikarpo gotzain santua. Egizu, haren otoitzari esker, Kristoren kalizanarekin batean guk ere parte harturik, eta Espiritu Santua lagun, piztu gaitezela betiko bizirako. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan, Santiago apostoluaren gutunetik, zenide maiteok, entzun orain zuek hau esaten duzuenok, gaur edo bihar halako hirira joango gara, eta urtebete emango duguan negozioak egiten eta dirua irabazten. Hau esaten duzue, eta ez dakizue zuen bizitza bihar zer izango den. Une batez agertu eta berehala desagertzen den lainoa besterik ezarete eta. Beste hau esan behar zenukete. Jaunak nahi badu eta bizi bagara, hau edo bestea egingo dugu. Zuek ordea zuen harrokeriaz puztuta zabiltzate, eta horrelako harrokeria guztiak txarrak dira. Nola honegin jakinik egiten ez duenak, pekatu egiten du.
Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Entzun hau, herri guztiok, zaudete adi munduko biztanleok, jende xe eta undiki, aberats eta behartzu. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Zergatik beldur izan zoritxar egunean, maltzurren gadiztakeriak inguratzen hauenean? Beren ondasunetan dute horie konfiantza eta beren aberastasuna handiaz arrotzen dira. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Ara, gizakiak ezin du bere burua askatu, ez da jainkoari bere biziaren erospen saria ordaindu ere. Garesti egia da biziaren erospen saria, noizbait ordaindu ahal izateko. Amaigabe biziko ote da bada, ez ote du inoiz hilobia ikusiko. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Ikusten ditugu jakintsuak hiltzen, baita zentzugabeak ere, baita zentzugabeak eta inozoak galtzen ere, beren ondasunak besteentzat utziz. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, berena baitute jainkoaren erreinua. Aleluia, aleluia, aleluia. Ni naiz bidea, egia eta bizia, dio jaunak. Ezin da inorraita gana joan, nere bidez izan ezi. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Juanek esan zion Jesusi, Maixu, gizon bat ikusi dugu zure izenean deabruak botatzen, eta galarazi egin nahi izan diogu, ez bai da gure taldekoa. Baina Jesusek erantzun, ez galarazi, ez bai da inor nire izenean mirari bat egin eta gero nitaz gaizki ezaka jardungo duenik. Zeren gure aurka ez dagoena, gure alde bai dago. Jaunak esana, gure aurka ez dagoena, gure alde bai dago. Esaten die Jesusek bere ikaslei, esaten dienean, gizon bat ikusi dutela bere izenean, ez? Deaburuak botatzen. Hor, ikusten da, pixkatxo bat, apostoluak eta distipuluak, gizaki guztietan dagoen enbidi hori, edo pixkatxo bat beraiena defenditzeko zelu hori, ez? Baina askotan zelu hori, bakoitzak pentsatzen duen hori, sineste hori, askotan erruak egitera ere bultzatzen gaitu, ez? Eta kasu hontan hori gertatzen zaie apostoluei, ez? Distipuluei, ez? Eta Jesusek zuzendu egiten ditu, ez? Egia da, hitz hauek pixkat
Jesusek beste esan batekin, baita ere igual kontra esan zerbait adierazten dute, ez? Jesusek esaten du evangelioan beste toki batean, nirekin ez dagoena nire kontra dago, ez? Baina egia da Jesusek hori esaten zuenean, zebilen esaten, jainkoaren aurrean postura hartu behar dela, ezin dezakegula neutralak izan, ez? Jainkoaren eta Jesusen aurrean, dudarikan gabe, sinesten dugu, edo ezin dezakegu esan, nik neutro naiz, nik ez dute sinesten edo sinesten dut, ez? Edo Jesusen aurrean, jainkoaren aurrean sinesten dugu edo ez dugu sinesten, beraz, nirekin ez dagoena nire kontra dago, hortik handi joa Jesus, ez? Baina kasu hontan desberdina da, Jesusek esaten du, gurekin, gure aurka ez dagoena, gure alde bai dago. Hemen ja ez dijoa, ez da ari beretaz jainkoataz hitz egiten, baizik eta Elizaz eta gutaz hitz egiten nahi da, eta gure misioaz, gure egin beharrez hitz egiten ari da, ez? Jesus, orduan, guk egiten dugunaren kontra ez baldin badago, gurekin dago. Esaten du, Jesusek. Eta orduan, hori ulertu behar dugu, jainkoak eta Espiritu Santuak bere lana egiten dula dudarikan gabe Elizan, eta Elizaren bitartez, baina baita ere Espiritu Santuak eta jainkoak Elizatik kanpo ere gauza onazko egiten dituela. Toki berezia eta toki ordinarioa edo toki Espiritu Santua eta jainkoa dagoen tokia dudarikan gabe Eliza da. Jesusek hortarako sortu zuen Eliza mundu hontan, bere presentzi hori eta bere grazia munduari eman ziezaion. Baina hortik kanpora ere on guztietan, gauza honetan, baita ere jainkoa dago, ez? Beste era batean, misteriotsuan. Orduan, jakin behar dugu guk ere identifikatzen, eta ez hori baztertzen. Importantea da, beti gehitzea, ez kentzea, baizik eta gehitzea. Hori egin behar da beti, discernimentu batekin, ez? Jakinik, zer dago nona eta zer den txarra, hortarako hori erakusten die gaur Jesusek, ez? Hau da, nire izenean birariak egiten baldin baditu, ez zaitezte bere kontra joan. Segero ez du niretaz geizki hitz egingo, ez? Nire izenean egiten baldin badu hori. Baizik eta, onartu zazue, eta eskertu jozue, eta postu zaitezte, zuek ere bai, ez? Eta guk ere horrela egin behar dugu. Eliza bezala, munduan ikusten ditugun gauza onaz, postu egin behar gea. Eta jakin behar dugu gehitzen. Eta ez baztertzen. Hori esaten digu gaur ere, Jesu Kristok. Eskadi ezaiogun jainkoari, eman diezagula bihotz hori eta argitasun hori, baita ere, discernmentu hori egiteko, gure bizitzan. Baita ere, ona ikusten, loratzen, eta dudarikan gabe txarra baztertzen. Hala izan dadila. Kristoregan zuen sinismena aitortzeko bere odola isuri zuen San Polikarpo martiri santuaren oroipena egitean egin diezaiogun otoitz jainkoari. Kristau elkarte osoak bete dezala leialetak hementzu Jesusek utzi zion misioa, baita nahi lukeen erantzunik ikusten ez duenean ere eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, beren erlijioagatik, kultura naiz arrazagatik, eskubideak errespetatzeko eskatzeagatik pertsegituak eta zigortuak diren pertsona eta herrientzat izan dezagula kristauok zenide bihotza, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, behartzuak, baztertuak eta laguntzari gabeko gaixoak maiteki hartu eta arretaz zaintzen dituztenek zuma dezatela espirituaren laguntza eta zenideon elkartasuna, eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna,
Kristorekin bat egina egoteagaitik odola ere isuri duena da martiria. Gaurko fededunon artean ere izan daitezela sinismenari tinko eusten erakutziko diguten bokaziodunak eska diezaiogu jaunari. Entzun arren jauna. Espirituaren indarra behar dugu guk ere, aita Jesusen jarraibidean leial ibili eta sinismenean tinko irauteko. Lagun iezaiguzu, guri ere espirituaren graziaz, aitorle zintzo izaten Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartuko dugu, orain ekarri dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortua, usigingo zegu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, orain eta Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik dugu orain ekarri dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, usigingo zegu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. eskaintza hau jauna, Polikarpo zure martiri santuaren oroipena ospatzeko egiten dizugu. Inolako tentalditik, ez baitzuen ura Kristoren gorputzaren batasunetik aldendu. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin gora bihotzak, jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, donai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Kristori jarraituz, Polikarpo martiri santuak zure izena itortzeko isuri zuen odolak argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zeure almena agertzen bai duzu eta indartzu egiten indarri gabea zure testigu izan dadin, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregaitik, zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuk jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, ire guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada, santu biardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik,
hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, dunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Maria Asunción, Moja Xarra, Karmeldarra, eta Imanol apaiza. Eta hildako guztiak ere aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guztio betiko bizia iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, eiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, tiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotza. Hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko nahi.
Eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure biziaz bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun Eukaristiak indartu gaitzala jauna, Polikarpo martiri santua indartu zuen bezala, bai zure zerbitzuan leial agertzeko, bai bere nekaldian sendo irauteko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Arritokietako Virginia ederra, agurra mamaite, itxasoko izarra. Agurra mamaite, itxasoko izarra. Gabrielen ahotik, agurrura harturik, iguzu pakea, etxaia goiturik, iguzu
diguzu